Veterano mailan, doble eskulekin edo binako bikoarekin, eta hemen, seikote bat, ez da? 6 ontzi, lehen kaletik Raspas, Inigo eta Ignaziorekin, bigarren kaletik Santiago Tarrak, Iñaki Zapirain eta Iker González, Orio Arraun elkarteatik Lars Berner eta Juan Antonio Arratibel, laugarrenetik Santiago Tarrakeko Josu Villafranca eta Antxon Arellano, bosgarrenetik Orio Arraun elkartea, Luis García eta Iker Etxeberria, eta seigarren kaletik Arkotetik Jon Urrutia eta Javier Sorozabal. Arkote behamentza agertzen jaku, beste guztia, oikoak, esan dinkez, alautza Arkote horrek diz apurbete itxosoko ero, sartzen deusenak geldiro, Arkoteke badeko tradizinu, hor batez be itxosoko erremun, baina hor zeratoz, Javi Sorozabal Arkoteko presidentea da izan zen bere garaizen, hor zeratoz honek veteranoak, esan dugu modura, doble eskulak hortze eta leian, Santiago Tarrak ikusten dugu eta lehenko kaleko Raspaseko ontzizebe hortze ikusten dugu, Arkoteko veteranok leia horretan, lehenengo posturako leia horretan ikusten dira, punti badabe, hor probatzue badabe, aurretik emoten dozkun behintzat, Santiago Tarrak taldeko arraulariak edo ezela, hurbiletik hor lehenengo kaleko Raspas del Embarcadero, areetako taldea, hortze datoz leian, lehenengo 3 postuetan sartuta. Bai, baina, hemen postua pixkat, komatxo tartean hartuko ditugu, azkenean, veterano mailan edo masters mailan, adinaren arabera, handicap bat edo konpentsazio bat egoten da, eta hori behin estropada maieran gehitu edo kendu egiten dian, segunduak izatea. Lehengutatik argi egon beharko zan hori, ez? Jakin behintzat zemat atara bitzat bigarren arite, imagino hori jakingo da bela, Pasaran astean guri, Deustoko veteranukaz eta kaikukukaz, 11 segundo atala behar, etor zinean, horri bigekin, azkenean 10 segundo hori konpensazio maila hori, ez? Hor tarte bateu, badakizue, segun eta ze edade daukan, segun eta ze medizda daukan ontzizek edadean, hor egoten da konpensazio hori, ez? 4, 5, 6 segundo, orduan bakotzak jakin behar dau zer atala behar dutzen, beste taldeari, postu hori irabazteko, baina guazen zentratera hori estropadan, bestela zoratuko gara hemen denporakaz, Santiago Tarrak taldeko bikotea lehenengo postuan dator, hortze datoz Josu eta Antzon lehenengo postuan, Raspas Arkote, gero Horizobe ikusten da, beste alde batetik beste Santiago Tarrak taldeko beste taldea bebai, beste bikotea, Santiago Tarra sartuko da, Santiago Tarrak eta Arkote, Raspas, Horizo izango da laugarren postuan sartuko dana, Horizoko bikotea sartuko da laugarren, Lars eta Juan Antonio eta Santiago Tarrak taldeko bigarren taldea be azkenengo ero zeigarren postuan sartuko dana, Horizoko taldea izango da. Bai, hori da, eta gogoratuz, infantil mailako 4 eskuletan, denbora ofiziala